Eta zenbat kasutan ere, gastuak ere egongo dira. Hau da, hau Donostian egin ez baldin bazen eta Benidorren egingo baldin bada izan ezkero, ba, Benidorrea joateak suposatzen zuen gastu guzti hori ere, behintzat horreko zerrupeten. Beraz, guk agendarekin nahi izan duguna da, modu gardentasun osoz eta modu garren baten bitartez, ondo adierazi, zen dan gure eguneroko lana. Eta agenda ez da bakarrik ikusteko egun hortan edo urrengo egunetan zer egiten duen diputatu batek, baizik eta esan duten bezala, batutan atzera junda ikusiko dugu ze ekintzak burutu dituen diputatu batek. Eta bilera horren ondoren, ba, egindan edo bildudan informazio guztiare eskuragarri izango du nahi duena. Lehen emaitzetan ja ikusi dugu web ataria, bueno, ba, bisita kopurua igo egin dela, behar bada baita kasu honetan ba, erretako kanpaina dukagu Gipuzkoan, ba, beste horretan ere bai, Gipuzkoan ere bai, eta horrek ere ba, eragiten du, nola ez, baina Gipuzkoa irekia atalean, garrantasuna jorratzen den atari hortan ere, ba, bisita kopurua haunditzen guaz, kopurua bentsat haunditzen guaz. Eta kanpo gobaloketatik, kanpo gobaloketa egin dutenean, hotxe dutugu, dintra, 2015ean, bueno, estatu barroko lehenengoak izan ginen, diputazioen kategorian, eta Transparentzia Internazionaleko erakundeak, bueno, ba, hortxe goaz, pixkanaka, goluntz, eta gure burua da, ba, hemendik gutxira, eguneko emaitz hori lortzea. Helburua, esan bezala gainera, ondo finkatuta dugu.